zuen baimenarekin, Nafarro aldera egingo dugu. Bertan, Nafarroan, Nafarroko hiriburuan, Bakartxo Ruiz, Bilduko legebiltzarkidea Nafar Parlamentuan. Nagoelako, egunon, Bakartxo Ruiz? Egunon. Egunon, ondo entzuten didazu? Bai, primeran. Bueno, nik zuri baxu xamar, baina tira, saiatuko naiz bai. Belarri aztorrozten, pena pixka badaukat, ez zaudelako hemen, baina, claro, Euskal Herria hiri handia, baina distantzi bat badago Iruña eta Bilbo artean, ez da? Ba bai, gero egiteko desente daukagu, egun hauetan ez gara espertzen, ez. Bueno, Bakartxo Ruiz, mamiari helduz, zentsura mozioa aurkeztu duzue Nafar Parlamentuan, hilaren 18an eztabaidatuko da, hain zuzen ere Yolanda Barcinaren kontrako zentsura mozioa. Eguzkiari brindis bat besterik ez dela izan diotenei, zer esango zenioke? Bueno, nik uste beharrezkoa dela, eta gainera adierazgarria hori bera esaten dutenak direla, aterako espalitz horren errudun izango liratekenak. Hau da, hori bueno, alderdi sozialistako sektoretatik entzun dezakegu egun hauetan, baina esango nuke brindis al sol izango litzatekeela orain arte alderdi sozialistak egin duena. Azken batean, parlamentuaren oposizioaren gehiengoak eskatu diogu Barcinari, askotan, bere dimisioa, eskatu diogu konfidantza mozio bat aurrera atera zezan. Hori guztia, parlamentutik egin dezakegun guztia, gure ustez, jasangaitza den egoera honi aurre egiteko, egin dugu, orduan, parlamentuan, horretan ados baldin bagaude indar gehienak, nolabait, parlamentutik gelditzen zaigun azkeneko tresna da. Momentu honetan gainera iruditzen zaigu, Nafar jendarteak hori eskatzen digula, eta hori pasaden larun bateko manifestazioan ere oso garbi gelditu zen. Beraz, guk tresna horiek eskura ditugu parlamentuan, eta brindis al sol da, bueno, dimisio askatu, baina azkenean tresna bat badugu, hori gauzatzeko bidea ematen alduena, Barcinak berak esan du ez duela dimititzeko asmorik, bueno, momentuz azken aste betean ez du ezer esan, baina dimititu nahi ez badu eta egoera jasangaitze honen aurrean, ba guk mahai gainean ditugun tresnak erabiltzea beharrezkoa da. Hala eta guztiz ere, jakinik berba da ez dagoela ateratzeko modurik, galdetu nahi dizun, alare, alegin gehiago ez ote zen egin behar hauteskunden aurrerapena eskatzeko denon artean, gainerako denon artean. Baina hori egina dugu, dimisio eskaera, hauteskundeak aurreratzeko eskaera egina dugu, bai kalean, nik uste du gehiengo sozial bat badagoela hori etengabe aldarrikatzen daramana, baina ez orain, azkeneko kanen auziaren inguruko kontuekin bakarrik, baizik eta murrizketa dinamikalatz bat daramagun Nafarroan azkeneko bi urtetan, eta gero eta gauza larriagoak, eta kanen desagertze prozesu honen baitan pixkanaka ezagutzen ari garen kapitulo beltzauek, ba egoera hori oraindik ere larriagotu egin dute. Baina hauteskunde aurrerapene hori etengabe eskatu dugun zerbait da, eta hori da azkenean zentsura mozioaren planteamendua eta helburu nagusia, eta horretarako konpromezua. Beste talde batzuk edo alderdi sozialista aipatzen genuen aurrekoan, horretan ez baldin badago ados edo planteamendu horrekin ez baldin badago ados, edozein kasutan bera izan beharko litzateke nolabait hori azaldu beharko lukeena edo Nafar jendarteari azaldu beharko liokeena. Edera dela, saiatu altzarete Roberto Jiménez eta alderdi sozialista nolabait erakartzen edo beraiekin elkar ulertze bat egiten? Bai, jakina. Aurkeztu aurretik eta aurkeztu ondoren ere, eta jarraituko dugu lanean, eta guk ez dugu amore emango. Roberto Jiménezekin berarekin eta alderdi sozialistako beste buru batzuekin, baina ez beraiekin bakarrik, baizik eta Izquierda Esquerra eta gero Abaiko koalizio eta alderdiekin. Beraz, bai. Bai, zaletan nizun alare, eta izan dituzen elkarrezketa horietan alderdi sozialistarekin bereziki, zein da beraien oztoporik handiena nolabait zuekiko?
Ber, nik azpimarratuko luke hasteko lehenik eta behin gauza bat, eta da, eta nik balorea iruditzen zaite daukan zerbait, eta da, diagnosi partekatu batetik abiatzen garela. Eta baite, denok ikusten dugu baita alderdi sozialistak ere, Barcinaren gobernua amortizatua, UPNaren gobernua amortizatua, honek ezin duela luzaro iraun, baina gero ja, alderdi sozialistak berak, benetan, azaldu beharko luke zergatik ez datorren bat guk egiten dugun planteamenduarekin. Guk planteatzen duguna ez da alternantzia soila. Barcina kendu gu edo gutako norbait edo jartzeko, baizik eta helburua planteamendua oso garbia da. Izaera irekia daukan ekimen bat eta Nafar jendarteari hitza emateko ekimen bat, hauteskundeak deitzeko ekimen bat. Hain zuzen, Nafar jendarteak kalean eskatzen duena, ba hori, Barcinak itxuraz eginen ez duenez, ba hori, ekimen honen bidez gauzatzea. Edozein kasutan esaten izuna, alderdi sozialistak berak azaldu beharko du. Baina aitzakiak, aitzakien gainean jartzeak ez du balio momentu honetan. Azkenean, alderdi sozialistak bideratzen gaitu amore matera, resignaziora, eta Nafar jendartean ikuste ez dagoela prez, ja momentu honetan, eta nahikoa da esaten ari dela. Eta hitza izan behar duela, erabaki izan behar duela, eta ze eredu politiko eta ze gobernatzeko modu nahi duen erabaki. Gero abaik ere, Uxue Barkos berak ere, nolaiteko, reservak agertu ditu, zentsura mozionen aurrean, nola nortuko zenduke beraz, agertu dituen argumentu horiek? Bueno, nik uste alderdi sozialistarekin, baino, asko zere adostasun gehiago ditugu, jakina, nola ez. Eta esaten izun bezala, honetan ere, diagnosi berbera egiten dugu, analizi eta irakurketa politikoare, berdintxua da, beraiek, momentu honetan zalantzak dituzte momentuarekin. Zaiatu gara, azken momentura arte, hori ere bai hautagaia adosteko, bai aurkezteko modua aurkezteko, bueno, hori guztia irekia izaten eta konsensurako bideak irekiak usten, oraindik ere baditugu, baina guk badaukagu konbentzimendu bat. Eta da, momentua dela. Zer gehiago gertatu behar du, zer gehiago gertatu behar du Nafarroan, benetan ekimen ausart bat planteatzeko, benetan gauzak errotik aldatzeko saiakera egiteko, eta momentu honetan Nafar jendartea eskatzen ari dena benetan mahai gainean jartzeko, eta mahai gainean nolabaiteko ukabilkada bat emateko, esan ez, nahikoa da, nahikoa da. Urrenez urren, geroa bai hurbil eduki dezakezue, baina aldi berean txinpartak ezinbestean sortu izan dira geroa bairekin. Harreman nolabait arrunta jarria daukazue geroa bairekin? Bai, bai, argi eta garbi. Bai ekimen honen baitan eta bai bestela ere, nola ez, azkenean dena gara oso konstiente, desadostasunen gainetik askoz ere gehiago dela eta izan behar duela gainera batzen gaituena. Eta Nafar jendarteak hori eta gehiago merezi dut. Azkenean hemen Nafarroan konbentzitua nago aldaketa etorriko dela. Aldaketa hori martxan dagoela eta aldaketa horretan geroa bai izquierda ezkerra bezalako indarrak eta EH Bildu osatzen ditugune alderdiok ere, EH Bildu osatzen dugunok, izan beharko dugula aldaketa horren motor. Atzo bertan, Uxue Barkos, albiste bihurtu zen ustekabean, balizko inbertsio batzuk omen dauzkalako, ez zuzen ere, enpresa batean, non eta Euskal Herria Irratian, gerora berak argitu zituen zen moduzko eta zen baterainoko inbertsioa zeuzkan, ez da, okrestan agomi eta 500 € edo, denodakiu moduan bertan sartuta laguntza modura. Zer esan dezakezu ala ere guztiontaz? Bueno, nik uste atzoko Diario de Navarrako portada eta albiste hori bera, benetan, definitu beharko banu esango nuke patetikoa dela, ezta? Nik irakurri nuenean, benetan, pentsatu nuen, ze desesperatuta egon behar duten momentu honetan, beraien zikinkeria guztiak eta beraien kanen kapitulo beltz horiek guztiak estaltzen saiatzeko nola eta lako modu kutrean. Eta barkatu hitza txabakanoan, kutrean, benetan, ez dute inoren gainatzen, ezta? Eta batez ere erabiltzea, Euskal Herria Irratia,
beraiek bezala komunikabide bat dena, baina benetan itota dagoena ekonomikoki, 25 urte lizentziari gabe mititzen jarraitzen duena. Nori pentsarazi nahi diote, enpresa, alako enpresa batek etekinak ematen dituenik, ez? Bueno, nik uste du benetan patetikoa, dena ventiladorea martxan jartzeko saiakera, eta benetan, ridikuloa. Hori galdetu nahi dizun, Uxue berak ventiladore hitza erabili zuen, atzo Twitterren alako andana handia somatu nuen, Uxue Barkosi buruzko salaketa hau plazaratu zenean, alderdien aldetik oro har isiltasun bat somatu nuen, orainzuk esan duzun, noski esan duzuna, baina nolbait jarrerak edo epelago edo isiltasuna somatu izan dut, eta behar da bildu ere ordan jarriko nuke, ez alitzen ekimen nabarmenagorik eratu behar horrelakoetan? Bueno, nik uste atzoko albistearen saiak garbi dagoela, baina bueno, atzo bertan bai Uxue Barkosek eta bai Geroa Baiko beste kide batzuek prentsaurreko eman zuten, eta nik uste beraiei zegokiela momentu honetan horri aurre egitea eta azalpenak ematea, ez? Luego publikoki, ez dakite esan dugu, baina galdetuzkero garbi dago erantzuna zein den, ez? Nik uste gainera jendartean oso agerikoa den erantzuna daukala, bai honek eta bai etor daitezkeen beste erantzun batzuk edo beste saiakera batzuk. Lehen pixkat ditzen dugu alderdi sozialistari buruz, eta alderdi zoategatik eta Nafarroari begiratu emateagatik zurekin. Alderdi sozialistarekin, PSN erekin, esan dut badirela harremanak. Harreman arrunta, fluidoa alda? Bai, harreman arrunta, beste taldeekin bezala, hainbat gauzatan, adostasunak ere lortu ditugu, hainbat lege atera ditugu aurrera elkarrekin, hainbat adierazpen instituzional atera ditugu aurrera, legeak, kopago atzera botatzeko legea, hainbat lege importante, osasun gintzan, hezkuntzan eta bar. Beraz, atentzioa ematen du, momentu batzuetan alderdi sozialistak erabiltzen dituen argudio batzuk, esan ez bildurekin eta bilduren bozekin eta bilduren ekimenak babestu ditu, babesten ari da, eta normaltasun guztiz ari gara lanean parlamentuan. Azkenean beraien bozkak gureak eta beste bitalderenak ezinbestekoak dira 27ra iristeko, eta azkenean gehiengoa gauza konkretu batzuetarako gehiengoa badugu, eta gehiengo horretaz baliatuta hainbat neurri aurrera atera ditugu, eta izaten jarraituko du. Bai, hain zuzen honekin lotuta galdetu nahi dizun, aspaldi honetan alderdi sozialistak agertu izan dituen hainbat jarrera ulergarri egiten zaizkizuen, eta nola hitz egiten dituzuen nolabait barruan, esan dezagun despatxo barrutan? Adibidez, ez dizute oso ongi... Hainbat jarrera, hain zuen zuekiko dituzten hainbat jarrera, edo eta esaterako gobernuarekiko joan etorri horretan izan dako jarrerak, nola antzen baten dituzuen zuek? Bueno, alderdi sozialistaren... Ia ulertu litezken Nafarroatik, igual kanpora goti begiratuta, osotan uler gaitzago egiten dira, berroa Nafarroan beste klare batzu dauzkatzuelako. Ez, ulergaitzak kanpoan eta ulergaitzak barruan, ez da? Kontua da, Nafarrotik, igual alderdi sozialistaren ibilbidea garbiago ikusten dugu, eta ez da lehenengo aldia, inkoherentzia horretan, gauza bat esan eta beste batekin murgiltzen dena, ez da? Azkenean alderdi sozialistak beti aldarrikatu duena izan da aldaketaren alde, baina aldaketa hori gauzatzeko baldintzak gero eta hobeak diren neurrian, ematen du gero eta atzerago egiten duena. Eta azkenean, badago regimen bat, eta txiringito foral, aditzen dugun hori, txiringito foral hori, UPN-ek mantentzen du, baina PSN-eren kolaborazioz, eta hori urtetako kontua da, eta alderdi sozialistak ez du urratxik eman, oraindik ere eskuinaren, nolabait, soka horretatik askatzeko. Orduan, ez da gero eta sinesgarritasun gutxiago dauka jendartearen aurrean. Ze aldaketarako, benetan, 2007an, egon ziren, baldintza batzu, gobernu aldaketa bat izateko, nik uste momentu honetan
baldintzak askoz ere hobeak direla, nafar jendartean benetan sentimendu hori benetan errotua dago, eta momentu honetan iruditzen zait alderdi sozialistak ez duela bat egiten, ez bere oinarri sozialarekin eta ez oroar nafar jendartea nagusik eskatzen ari denarekin. Unión del Pueblo Navarro aipatu didazu eta balduzue nolabaiteko harreman, alderdi arteko harremanik behiekin? Bueno, parlamentuko ohiko harremanaz gain, ba, harreman bilateralik, ez. Ez. Aste buruan, sindikatuta inbat gizarte eragileek deitutako manifestazio jendetsua ikusi dugu. Iruñan, ustelkeria eta klientelismoa, esango nuke nik Nafarroan esan baliteke, gainditzeko ala ere zenbat falta da Nafarroan? Ba, oso gut, bueno, badago bidea egiteko, badago bidea, baina nik uste dut berandu baino lasterrago badaukagula aukera benetan Nafarroan aldaketa sakon baten bidean aurrera egiteko. Nik ez dauka zalantzarik. Momentu honetan Nafar jendartea, baina benetan, osea, kalean eta manifestazioan ere oso garbi somatzen zen, baina ez da manifestazio bat, ehundaka manifestazio dira hilabetetan. Eta jendeari da esaten nahikoa da, hemen txiringito bat, regimen bat izan dugu, 30 urtez, iaia, 30 urtez, eta hori zuk aipatzen zenuen, kudeaketa klientelistan oinarritua, txiringiteroa, hemen urdail jakin batzuk, oso elikatuak izateko gobernatzen dugu PNek, eta gobernatu dute, eta eredu hori agortua dago, porrot egin du, ez gai da, momentu honetan bizi dugun egoera ekonomikoari aurre egiteko, eta Nafar jendartearen beharrak asetzeko, dena kolokan jartzen ari dira. Eta nik uste, hemen kanen auzia ze adibidez hitz egiten denean, hemen eskandaluak eta dietak da, eta horrek daukan larritasun guztia, aintzat hartuta ere, hemen badago ondorio garbi bat, eta da, momentu honetan, krisi, momentu honetan, Nafar jendarteak izan zezakeen tresna finantziero ezinbesteko bat desagertaraz egin dutela. Eta bide batez, bereien poltsikoak ongi beteta. Eta aldi berean gainera, Nafar jendarteari sakrifizioak eta esfortzua eskatzen zioten bitartean. Nik uste hori, basoaren azken tanta izaten ari dela. Guzti hau, egunez egun, badirudi demostratzen ari dela, ala ere, klientelismoek alako zailtasun bat sortzen dute gizarteetan, behar bada jendeek guzti hau ulertzeko. Iristen aldan mezua behar bezala Nafarroako gizartera, nahiz eta gero, erabakiak bakoitzak hartuko ditu bereak, noski? Ba, nik uste gero eta gehiago, ez da bakarrik mezuak, baizik eta jendeak bere larrutan bizitzen duena, ez da? Orain arte UPNren gestioa beti gestio ontzat saldu izan da, bueno, pues dirua gondene garaietan denontzako zegoen, eta jendeak percepzio hori dauka, ez da, denontzako zegoen, hemen badakigu sektore jakin batzuk Nafarroan oso ongi elikatuta daudela, eta egon direla urtetan, eta, bueno, gestio aldetik, bueno, ala nola manejatu da kontua, baina momentu honetan, benetan, zerbitzu publikoak kolokan ditugunean, ospitaletako sukalden adibidea, oso garbia da, hemen beste interes batzu, privatizazio interesak ari direnean gailentzen, ez da, pazienten eta gaixoen osasunarekin jokatzen ari den bitartean, alako adibideak, eta ez da bakarra, igual esan guratxuena da, edo jartzuna hundiena izan duena, izaten ari dena da, baina momentu honetan ikusten Nafar jendartea, esaten egizun, osea, nahikoa da, esaten ari da, eta eredu hau, benetan aldatzeko beharra, gerotan abarmenagoa dela, ez? Bueno, Miguel Sanz, Nafarroako presidente izan dena urtetan eta urtetan, gaur zen Nafar Parlamentuan agertzekoa, adierazpenak egiteko, kanauzian ez zuen ere, eta hortik ies egitea ere lortu du, azken batean ostiralean epaiak deitu du lako, eta ordunan egingo beharko ditu lako, erengo adierazpenak, berak ere bere sorpresa agertu zuen, bueno, auzipetua eta deitu izan zenean. Sorpresa, hombre,
hauzi bidea irekia zegoen, logikoa da gainera, ba, bueno, permanente edo fundatzaileen batzorde horretako, batzorde iraunkorrean zeuden hoiek deitzea, kontuan hartu lau pertsonek osatzen zutela, hiru pertsona hoiek inputatu gisa deklaratzera joango dira aste honetan, eta laugarren hori Yolanda Barcina da. Ba, nik uste dute, bueno, ba, egoera benetan larria dela, egoera lotxagarria dela. Badaukagu, Sanz, Nafarroan presidente ohia, ekonomia sailburu ohia, Iruñeko egungo alkatea, eta Yolanda Barcina, aforatua, eta presidente izateagatik, ba, momentuz, deklaratzera joan berez duena. Baina benetan, bueno, Sanzek, Miguel Sanzen kasuan ohituta gaude, berak egiten duen antzerki hoietara, bere sorpresa adieraziko zuen, baina beraiek badakite, bide bate irekia zegoela, de facto dietak itzuli zituzten hoiek guztiek, itzuli zituzten abokatuek gomendatuta, beraz bazekiten, bide bat ireki zitekeela, hortik. Partido Popularra ere aipatu dezakegu, ezakiteekin zenbateko harremana daukazuen, esango didazu, somatzen alduzu ñabardurarik UPN eta Partido Popularraren artean? Bueno, Alderdi Popularrarekin, esaten dizuna, ba, ohiko harremana eta harremane normalizatua, ba, parlamentuan, hortik haratago, ba, momentuz ezer gutxi, ez da? Bueno, horre, badakizu, UPN eta Alderdi Popularren artean azken urteetan oso gauza arraroa gertatu direla, estizioa gertatu zenetik, Alderdi Popularrak, Nafarroan, bazkeneko urte askotan, inongo zerrendarik izan gabe, ezta, UPN barruan lan egin izan du, eta, bueno, ba, Santiago Cerveraren bidez, nolabait, partidu propioa egiteko bideari ekin zion. Banatu, eta azkeneko hauteskunde orokorretan balkarrekin aurkeztu zituzten zerrendak Madrilera, ezta? Orduan, bueno, ba, UPN-erentzat nik uste jarrera deserosoa dela, ezta? Alderdi Sozialistarekin bermatu nahi du nolabait Nafarroako marko instituzional hori, baina aldi berean ideologikoki askoz ere gertuago dago Alderdi Popularretik. Orduan, Alderdi Popularraren bidetik UPN erabat segidismo, erabateko segidismo, zari da, Madrildik datorren guztia aplikatzen, murrizketa guztiak aplikatzen, baina UPN beti saiatzen da, alako nabarrismoz, bazdakit, ezaugarritzen, ez da? Baina, bueno, baina azkenean oso ados daude gauza guztietan, eta beti ere, fin, jendartearen interesak babestea ez den kontuetan bereziki. Laura Mintegik esan du ez duela Partido Popularrarekin akordiotara iristeko eta akordio sendotara iristeko itxaropenik galtzen, hain zuzen eta bereziki bake eta elkarbizitzarako ponentziaren barruan Eusko Legebiltzarrean. Hori Euskadiko elkartean, ez dakit, Nafarroan horrelakorik iristeko biderik ikusten duzu? Iristeko eta iritsi beharko luke gainera. Momentu honetan iruditzen zait urrun samar gaudela, tamalez, urrun samar gaudela, eta bide hori urratzeko daukagula, baina urratzen hasiko gara Nafar gobernua eta Nafarroan, UPN bezalako alderdi batek, eta gobernuak berak, benetan aitortzen duenean badaukala zer esan, gatazkaren konponbidean, badaukala zer esan, Nafarroa horren baitan, kokatzen delako, eta Nafar jendarteak ere sufritu duen gatazka badelako alde guztietatik, eta Nafar gobernuak implikatu egin beharko du horretan. Orduan, horretaz, hori aitortzen dutenean, benetan hasi beharko dugu, guk jarraituko dugu, implikatzen, implikarazten, nolabait parte direla, esan ez. Bake ponentziaz, Berrando Barrenak, okerrezanago berriki esan zuen, bere eragina mugatua dela azken batean Euskadiko elkartetik kanpora ez delako eraginkorra. Zerretik ez duzue onerako ponentzi bat eragiten edo bultzatzen Nafar Parlamentuan? Nik uste, sukalde lan handia egin behar dela, hori benetan abian jarri baino lehen, eraginkorra izan dadin,
eta benetan fruituak emateko. Eta nik ez dauka zalantzarik puntu horretara iritsiko garela, eta hori ere helduko dela, eta heldu behar duela. Baina baldintza batzuk ere behar dira. Eta nik uste dut momentu honetan, Nafar gobernuak jarraitzen baldin badu bestaldera begira, berarekin gauza ez balijoa bezala, baldintza horiek lortzea, asko zere gehiago zailtzen duela, ezta? Baina ez dauka zalantzarik iritsiko dela. Posibilitate hontaz edo ekimen hori aurrera ateratzeko Nafar gobernuarekin behar bada ez, baina gainerako alderdiekin zerbait hitz egin duzu edo eginda bideren bat? Bueno, bideren bat egiten da, ezta? Hainbat ekimen aurkeztu dira, bai gatazkaren konponbidearen inguruan, bai gatazkaren ondorioen inguruan, presoen gaien inguruan, eta bueno, adostasun batzuk baditugu, desadostasun batzuk ere bai, baina nik pentsatzen dut minimo batzuetara iristeko bidea egon daitekeela. Bakartxo Ruiz, zuk anaia bat baduzu preso, Zigor Ruiz okorreztanago, ez da? Beraz, bizi duzu zuzenetik presoen egoera eta presoen egoera hau konpontzeko bidean ere baduzu zer esanik. Bueno, esan duzu berrikien zuzen ere, Madril eta Pariseko gobernuen esku dagoela erantzukizuna azken baten. Baina, haiek mugitzen ez badira, urren ez urren, zein da urrengo pausua? Arre guztut, aurrekoan ere esan nuen. Nik uste etak eta presoen kolektiboak berak etengabe adierazi du urratsak emateko prestutasuna. Ez dezagun ahaztu gainera urrats horiek orain artean erabat alde bakarrekoak izan direla, baina badira kontu batzuk, eta benetan urrats gehiago ematen jarraitzeko, badira kontu batzuk akordioen bidez egin behar direnak, eta horre armen ustea aipatzen da, ez da? Orduan, gutxienez, estaduek borondate politikoa adierazi beharko lukete moduren batean edo bestean, gatazkaren konponbide integral hori gauzatzeko, borondate politikoa, baina gauza teknikoenak ere adosteko, alde bakarreko urratsak eman dira, pentsatzen dut disposizio hori ere agertu da, etaren aldetik eta presoen kolektiboen aldetik, baina ezinbestez borondate politikoa gutxienez ikusi behar da bestaldean, ez? Brian Currienek, hain zuzen ere aurreko egun batean, deia egunkarien egindako elkarrizketa batean, zioen, zatiketa arriskua ere badagoela gauza honela luzatu ezkero. Posibilitateen aurrean azterketarik egin duzu, eh? Ez, nik uste dute momentu honetan, en fin, bastakite luzera begira egin daiteken irakurketa bada. Nik behintzat garbi ikusten dut, momentu honetan hasitako bidea atzera buelta ezina dela, atzera ezina dela, eta horren baitan, estrategia horren baitan, bueno, sor daitezken oztopoak eta arazoak maiganean daudela, oztopoiek gainditzeko prestutasuna badagoela, eta nik momentu honetan iruditzen zait horretan jokatu behar dugula, horretan kokatu behar dugula, eta oztopo horiek gainditze bidean, pentsatu, nola artikulatu gehiengo sozial nahiko bat benetan estaduak mobilizatzera eramango dituena. Bakartxo Ruiz, etxoni buruz ere hitz egin dezakegu. Nafar Foru Parlamentuko bozeramaile batzordeak gehiengoz ETB Nafarroan ikusteko gogoa adierazi du. Bueno, honetan elkartu zarete UPN eta PP izan ezik. Tartean eguraldi mapa eztabaida gai, hor izan dira xehetasunak edo. Tira, urrats txiki bat izan daiteke hau ETB ikusteko Nafarroan? Bueno, adierazpen instituzionalak beti ongi daude, adostasunetara iristeko gai gara, parlamentuko indarren gehiengoak, baina Nafarroan beti bezala kostatzen dena da hitzetatik ekintzetara pasatzea. Teorian, Nafar gobernuak hartu duen erabakia da, 2009an sinatutako akordioa eta inoiz ere bete ez duena haustea. Aitzakia, berriz ere, eguraldiaren mapa. Inoiz ez du bete
azkeneko lau urtetan egon da indarrean teorian hitzarmen hori, eta ez da bete. Orain apurtu eginda, inoiz betez den hitzarmena, hori batetik. Bestetik, 2011ko maiatzean, Alderdi Sozialistak eta UPN-ek gobernu akordioa sinatu zutenean, Alderdi Sozialistak nolabait ezarri zuen puntuetako bat, izan zen ETB Nafarroan ikusedin bideak jartzeko. Urte bete, egon zen Alderdi Sozialista ere UPN-erekin batera gobernatzen, eta urrats bakar bat ere ez zuen eman alde horretatik. Eta nik uste dut, sakonean hitzez haratago, hemen borondate politikoa behar dela, eta UPN gobernuan dagoen bitartean, ba benetan, ba nik oso zail ikusten dut, hemen Euskara, Euskal Kultura eta Euskararekin, Euskal Herriko gainontzeko lurraldeekin harremanak sendotzeko edo zer sustatzea, eta lehen aipatzen genuen Euskal Herri Irratia, aipadezakegu ETB, eta aipadezakegu ze irtotze ekonomikoan dituzten euskarazko komunikabideak, euskarazko eragile guztiak Nafarroan, eta ez da berria, baina hizkuntza politika baten oso ongi pentsatutako eta diseinatutako hizkuntza politika baten baitan, eta borondate politikorik ez dago inondik inora hori albidetzeko. Beraz, ekintzetara pasatzea oso zail ikusten dut, honek horrela eta UPN-ek gobernuan jarraitzen duen bitartean. Bueno, borondateak aldatuko aldira eta bidea egingo alda. Bakartxo Ruiz, eskerrik asko gurekin izanagatik eta ia laster batean hurbiletik egoteko modua daukagun. Ondo izan. Ba, eskerrik asko zuei. Agur.